Zer da niretzako demokrazia. Azteko eta behar izan behar dakat politika buruz ez dakitela ezer, baina, niretzako demokrazia da herritarren parte hartze bat, boto bidez aukeratzen duen alderdi bat behaiei ordezkatzeko estatu mailan. Demokrazia historia tirasiko nahi, oaingo demokrazia ez da existitzen. Demokrazia krezioan sortu zen demokrazi hori guantxe bertan gure gizartean utopia. Espainian egoeran saltziko demokrazia, ez da demokrazia. Demokrazia izango zen, erabakitzeko gauza bakoitzak, gu botatzea, guk eskubide hori aukitzea, herriak zehatzea, buskatzea erabaki hori. Eta, demokrazia ere bai, herria dakara goteria. Herria alimana goteria, bere garaian sortu zain demokrazia zen, herriko ordezkariak, baina ze bakoitzeko gizarte maila bakoitzeko eta hortik hasi duzun guengo demokrazia. Eta ez partido politikoa, dala urtetik behin, botatzea duzula partido batei, eta partido horrek elegitzen du gainea, zer pertsonak gobernatu behar digo, ez gu. Niretzako adierazpen askatasuna da, bakoitzak pentsatzen duna, dakan iritzia edo sentitzen duna, askatasun osoz espresatu ahal izatea. Ahoz, idatziz edo marrazki bidez. Zer da boterea? Niretzako boterea zer egiteko gaitasuna edo indarra edukitzea. Adibidez, norberak bere bizitzan boterea daka bere erabakiak hartzeko. Baina horretaz aparte baita ere boterea daka edukitzea bestiekiko. Hau da, bestenganako autoritatea. Orduan hori, nire ustez, gaur egun nik uste enpresaioak langileekiko boterea dakaela. Asko, gure egoera ekonomikoaz aprobetxatuz, edia langile izolatean murrizten, edo lan ordu gehien berditue eta ordu horiek etezki ordaintzen. Hortaz aparte, baita erostet politika, boteria garbi ikustia dola. Azkenean politikoak lege berriak aidea jartzen duen gure eskubideak murrizten aidea, baina bero behaiek ilegalkeiak iteitu eta ez pasatzen. Orduan, nik usteet, boteria berez zerbait ona dela, baina oso arriskutsua dela zegoen da zer pertsona dakaen botere hori. Zer badia oso fiatzekoak, azkenean kaltia bakarrean ikastitu. Kultura da, sormena oinarritzat hartuta, gure sentimenduak erakusteko plaza bat. Era desberdin eta erakuste ditugu, erakutsi eta jaso, hau da bestiena jaso, gozatu da gozatu arazi, asko ikasten da, transmititu iten dugu, gozatu iten dugu, eta gehien bat, nire ustez bintzat, desarrollo pertsonaleako, klabe nagusi bat, bai desarrollo pertsonaleako eta baita komunitarioako ere. Erlazioa haundila. Kultura zerre baldin bada adierazpen askatasuna da, sormenetik atatzen den adierazpen askatasun bat, eta lurralde honetan bentsat adierazpen askatasunak muga baldin badazka legaldetik, kultura horren edo adierazpen askatasun horren transmisioik ez da komunikabide gabe. Eta komunikabideak boteriak hartuta baldin badazka, hau da, boteriak erabakitze baldin badu, ze transmititu nahi den, edo zer erakutsi nahi den da zer ez, ordanan iten den relazioa ikaragezko bomba da. Hau da, nahi dana, boteriak nahi duen kultura mota zabaltzen da, ez duna nahi hortxe gelditzen da, ez? Komeni zaiona bai eta komeni zaiona ez.